Ja iritsi gera, iazko errekorra gainditu da. Beraz, aurten errekor berririk ez dugu izango eta segi faltatzen dugu akikean hori izango den giatzen dagoen hauen artean gaurko irabazlea. Iritsi gera, 29 minutura iritsi gera lasterketa. Eta hemen dator, Ruben Lan, dator lehenengo postuan, atzetik nahiko bertu dugu, Eneko Garin eta Ruben Lan, Negazioarra badirudi, iazko garaipena errepikatuko duela, naiz izan Eneko Garin urbildu, Ruben Lan, garaile eta Eneko Garin bigarren postuan, bi segundora. Ruben Lan, garaile izan da.